Naiz irratian, bigarren kafea. Kipi-txapa, korrika! Atzo abiatu zen korrikaren 23. edizioa, Irundik. Irribarreak eta malkoak nahastuta, Bidasoako AEKako euskaltegiko Aimaika irakaslek eraman zuten lekukoa 1 kilometroan, Irungo San Juan plazatik abiatuta. Korrika Baionara iristen denan ezagutuko da lekukoaren barruan Ane Elordi korrikaren koordinatzaile nagusiak gorde duen mezua. Haze jakin mina. 2007 kilometro gau eta egun gelditu gabe, 200 herri baino gehiago, 100 antolatzaile, adin eta mota guztietako milaka parte hartzaile. Horiek dira Euskararen alde AEKak antolatzen duen ekitaldi erraldoiaren zenbakiak, baina askoz gehiago dira kopuruetan laburbildu ezin direnak. Urduritasuna, emozioak, nekea eta herri bakoitzera iristen deneko ilusioa. Hori ezin da zenbatu. Herri arrosarean eta kalean, bihotza pipilean tik-tak, tik-tok, tik-tak, tik-tok. Mingainaz mingaina, mintzairaz mintzaira, lurrarekin batera gira eta mira. Kukukulumushu, kokokokoriko, Euskararen txarea ez da eroriko. Mingainaz mingaina, mintzairaz mintzaira, hizkuntzak hiztunekin aberasten dira. Kukukulumushu. Korrika, gaur ezagutzen dugun bezala, 1980an sortu zen. Euskaltzale talde batek Algortako etxe batean egin zuen afari baten bueltan. Beti jaten. Afari hura Euskal Herriko Unibertsitateko irakasle eta publizista Álvaro Gurrearen etxean egin zen. Eta asmoa, Euskararen aldeko kanpaina berritzaile bat antolatzea zen. Algortako bilera hartan, bildutakoek, argi zuten zerbait handia egin behartzela. Ordura arte egin etzen zerbait. Esan eta egin. Urte hartako azaroaren 29an Oñatitik irten zen korrikaren lehen edizioa. Afari hartan parte hartu zuten guztiek hala ere, argi utzi nahi izan dute beti, korrika bezalako antolakuntza handi bat ez dela afari baten bueltan prestatzen. Lan handia egin dute hasieratik. Eta ordutik milaka eta milaka kilometro. Aupa zuek! Eta milaka besti. Bueno, milaka ez, baina asko. Bai. Ona aukera jalgia di euskaraz, laga erdara, bizigan horaz. Ez egin galde guzen bat lagunote. Hau da nere gustokoena hoiena. Izan gaitezke Itxasoan uratarea, euskara ere gurea. denona da, kaleko ondartza, gerorantza. Guazen korrika, ona aukera jalgia di euskaraz. Euskarak beharrezkoa duelako korrika, baina beharrezkoak dituelako baita ere euskal sortzaileak. Gaurko egunez sortu zuten Euskal Idazleen Elkartea. 1982ko martxoaren 15 zen. Euskal Idazleen Elkartea irabazi asmori gabeko elkartea da. Euskal Idazleen eskubide profesional eta moralak defenditzeko asmoz sortu zutena. Horrez gain, euskal literatura Euskal Herrian naiz atzerrian zabaltzea, idazlearen lanaren proiekzio soziala bideratzea eta euskalgintzaren eragile aktiboa izatea dute helburu. 380tik gora bazkide ditu gaur egun. Euskal Idazleen Elkarteak asko daki zentsuraren inguruan. Adibide bat jartzearren, Juan Mari Torrealdai Euskal Idazleen Elkarteko idazkaria izan zen 79tik 77ra, eta Torrealdaik zentsura izan zuen ikerketagai nagusi. Sentipen askeak gara, beti desagertuta, nahi gintuzten aiek gara, garen azamutzen, ezkaren ahotxak gara, sufritzen ikusten, etzaien itzalak noiz arte, noiz arte, noiz arte, sufritzen ikusten noiz arte. Ba begira, gaurko egunez, 1980ko martxoaren 15ean, Espainiako zentsurak jazarritako liburuak Donostian kalean salgai jarri zituzten. Garai hartan, zentsurak liburu ugari debekatu zituela salatzen zuten. Legezko liburuak izateko ministerioaren zigilloa izan behar zuten liburuek. Bestela, liburu saltzaiek isunak jaso zitzaketen.
Eta beraz, editore eta liburu saltzaileek ekimen hau antolatu zuten adierazpen askatasunaren alde. Badierazpen askatasuna aipatu duzula, gaurko egunez, 2011an Arnaldo Otegiren adierazpen askatasuna urratzeagatik Europako Giza Eskubideen Epaitegiak Espainia zigortu zuen. Beste behin. Gezurra lasai dabil, ta egia ez du, notizietan tokia ondirikan ez du. Enaiz tontoa badakit zer egin, oizko jakin minari ez diot alde egin. Kioskora hurbildu ta bertan galdegin, egunkari bat nahi dute maidazu egin. Entzun kantua mendietan oihartzun adierazpen askatasunaren erritmo alaia. Ostoa dantzan zuaitzetan dabiltza zeinotera guztiaren esanaia. Zurikeria oan begiak itxu bezurrezko gizarte hontan aitzakia nagusi. Sarri garratza gertatu oirenaren egiak ez du isitzerik merezi. Korrika bera ere zentsuratua izan dela esan genezake. Parisen eta Bruselan egin dituzte korrika txikiak, baina Madrilen korrika egiteko eskatua zeukaten baimena ukatu egin du udalak. Lasai. Hala ere, ez dute etxiko eta korrika egingo dutela ziurtatu dute. Jarri dute hitzordua eta ondo entzun. Martxoaren 16an izango da, goizeko 10:00. Moldatuko dira ziur. Ze 2022an Madrilen baimenik ere gabe egin zuten korrika. Hoixe, eta oraintxe bertan korrika Ainize Monjolose zeharkatzen ari da. Eta guk adi jarraituko dugu. Saioan zehar joango gara bitxikeria kontatzen. Duela 2 urtekoa bezalakoa bada, denetarik ikusiko dugu. Mozorroak, patinak, dronak, pijama... Pijama? Si tú me llamas, nos vamos pa' tu casa. Nos quedamos en la cama sin pijama, sin pijama. Vuelve a contarle mis secretos a tu almohada. Mientras tanto hagamos videollamada. Me manda fotico mostrando todo todito. Cuando llegue de para estamos en la cama. Baby, hoy no vamos a dormir. No. Baby, hoy no vamos a dormir. Que no trae pijama porque no me dio la gana. Baby, hoy no vamos a dormir. Baby, hoy no vamos a dormir. No. Baby, hoy no vamos a dormir. Que no trae pijama porque no me dio la gana. Baby, hoy no vamos a dormir. Si tú me llamas, nos vamos pa' tu casa. Nos quedamos en la cama sin pijama, sin pijama. Si tú me llamas, nos vamos pa' tu... Aizo, jana guk ere jantzi beharko ditugu pijamak, ze gaur loaren mundu eguna da. Martxoko ekinozioaren aurreko ostiralean ospatu ohi da, herritarrek ondo lo egitearen garrantziaz sentsibilizatzeko helburuarekin. Kalitatezko loak gure bizi kalitatea hobetuko luke, baina daramagun presazko bizimodu honetan zaila egiten zaigu behar adina eta behar den moduan lo egitea. Adituen arabera, pertsona heldu batek 7 edo 8 ordu egin behar ditu lo egunean. Organismoko funtzioek hurrengo egunean ondo lan egin dezaten. Loaren apnea, insomnioa, narkolepsia eta hanka geldiezinen sindromea dira loaren nahasmendu ohikoenak. Ordutegi erregularrak izatea, lotara joan aurretik ez jatea edo ariketa fisikorik ez egitea, ohera sartutakoan pantaiak ez erabiltzea edo profesionalen eskuetan jartzea dira nahasmendu horiek konpontzeko gomendioetako batzuk. Itxasoaren beste aldean eguna hiltzen bada aurkitu gaitzala baster eskutu batean zerua karnasten du isiean
Kresalak busti ditu zure begiak. Zeinen ederrak diren lokantak, Belaunaldiz belaunaldi, ahoz-aho transmititutako goxotasun pilulak dira sehaska kantak. Erlazio zuzena dute babesarekin, lehenengo notak entzutearekin amaren besoetara, magalera, edoskitzearen momentura bidaiatzen baitugu. Horregatik, 1928an Federico García Lorca idazle andaluziarrak Espainiako sehaska kantuei buruzko hitzaldia idatzi eta eman zuen Madrilen. Urrea balio duen lana da. Herrien eta haien zirrikitu ugarien mapa melodiko eta soziala osatzen duena, baina beriziki xamurtasuna dariona bazer guztietatik. Lokantuak ez dira aurrak lokartzeko, helduak esna mantentzeko baizik. Esan omen zuen Maili hoien artek behin. Gu, lokantak entzuteagatik, esna mantenduko ginateke luzaroan. Se despiertan del olvido, vuelven pa' hacerme llorar, yo me quedaría contigo 1, 2, 3 noches más si no hubiera roto el hilo. Ojalá volver atrás. No te culpo de mi pena, no te culpo de mi mal, te construiré un castillo con tu lágrima de sal. Te cuidaba como un niño que no sabe caminar. Déjame que te proteja. Baina entzuleak lokartu horretik goazen gaurko eguneko menua orkestera. Lo dagoenak ezin du dantzarik egin. Badantzaz asko daki gure gaurko gonbidatuak. Sua enparantza lustiza dator kafe hutsa hartzera. Kukai dantza taldea, irabazi arte telesaia, gure zirkua, galdera asko dauzkagu berarentzat. Eta garrantzitsuena hoiana badakizu. Bai. Ea kafea gustoko duen, ala ez. Eta Quebecera ere bidaiatuko dugu Goiuri. Tira, Quebec gurera etorriko da. Hori da, hobeto. Marta Sainz de la Calzada etorriko baita gurera. Guk galderak euskaraz egin eta berak frantsesez erantzungo omen ditu, ea nola moldatzen garen itzulpenekin. Eta Mexiko hirira ere joango gara. Inigo Bilbao iganderako antolatu duten korrika hitz egingo digu. Ba horixe, esnatu. Loaren mundu eguna da bai, baina esnatu bigarren kafea entzun behar duzu eta martxoak 15 ditu, ostirala da, eta hau bigarren kafea da. Zuekin Barbie dantzari, Oiana Maritoren agembe! Egunon! Azte honetan Oskarrak zirela eta eritu gara Barbie gorak bera horrelakoetan, eta, esan genuen ez, June zela gure Barbie argazkilari, eta zu gure Barbie dantzari. Oso ondo, primeran. Egunon Barbie dantzari. Eskerrik asko egunon, eta zu zertzea? Ni Barbie lehendakari. Hombre, galdetzia ere. Ba hori, ni Barbie lehendakari nauzue, Goiuri ez eizar handia zuekin kafe hartzeko prest. This ain't Texas, ain't no hold'em. So lay your cards down, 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 down. So park your Lexus and throw your keys up. Stick around, round, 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 round. Stick around. And I'll be damned if I can't slow dance
with you. Come pour some sugar on me, honey, too. It's a real live boogie and a real live hold down. Don't be a bitch, come take it to the floor now. Woo! There's a tornado. Esan bezala egunon guztioi, hau bigarren kafea da. Bigarren kafearen 756. saioa, martxoak 15 ditu, goizak 10 eta 21, gure koreografiari 15ko puntuazioa eman diote, eta hemen pozik Beyoncérekin dantzan. One step to the right, we headed to the dive bar we always thought was nice. Ooh, run me to the left, then spin me in the middle, boy, I can't read your mind. This ain't Texas, ain't no hold'em. Eta albiste ezin hobea daukagu bigarren kafearen familiarentzat, Oiana. Bai, oso albiste ona daukagu. Bueno, esan. Bueno, aste honetan zehar hainbatetan aipatu dugu eta gaur esan dezakegu, ja, por fin, Gorka ospitaletik atera dela. Zoriona Gorka. Ikusi dugu gure animoek, indarra eman dizutela eta balio izan dutela, beraz pozik gaude, harrotasun puntu bat ere sentitzen dugu, baina ez bereziki pozten gara, etxean balin bazaude, horrek esan nahi duelako, askoz hobeto zaudela, beraz gure entzule Gorkari, hemendik, muxo asko. There's a heat wave coming at us. Too hot to think straight, too cold to panic. All of the problems just feel dramatic. Now we're running to the first bar that we find. Eta bide batez hemen esaten digute, egun hauetako korrikako bideoak bidaltzea kulturzastek jarraipena egingo duelako, korrikaren jarraipena egingo duelako, korrika ere euskal kultura delako. Noski baietz. Just work me in the middle, boy, I can't read your mind. This ain't Texas, ain't no hold'em. Lay your cards down, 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 down. No, pocket Lexus, hey, throw your keys up. Stick around, round, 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 round. And I'll be damned if I cannot dance with you. Come pour some sugar on me, honey, too. Oiana monitoren aran, zer maite duzu? Begira, oso simplea izango da, eta ez da maite dut bat izango. Maite dut ez bat baizik. Ara, eta ostirala da. Bai, bueno, esango izut maite dut bat. Bai, ez dut bat ere maite autobusean, edo trenian, edo lakoetan, sartzen zeanian, lekua barruan egon, baino danak hor aurrian gelditzen direnean. Eta horren ondorioz askotan jendeak ezin du igo. Gero edo esaten dute, ez ezin da igo, ze beteta dago, nola beteta, baino leku asko dago eta barrun. Hainbeste kostatzen altzaigu, pixka barrura xio jutia. Eta gero jetxiko jetxi behar dugun momentun, ez? Baina, amorrua handia ematen dit. Eta are gehiago, jende asko eta sentitzen dezunean, ez? Batzuetan, adibidez, agarrontegi garaian, autobus hartzen duzunean, normalitik edo leku batetik bueltatzeko, olakotan edo festa baten ondoren, mesedez izan gaitezen, bestengan ere pentsa dezagun, egin dezagun lekua eta hola, jende gehiago sar daiteke. Eta, baina nik uste dut hori lotuta dagoela bakoitzaren izaera horrekin, ez? Oso berekoia gehala igual. Eta horrek ere adierazten du argitagarri, baina gorroto dut. Ados nago. We were right till we weren't. Built a home and watched it burn. I didn't want to leave you, I didn't want to lie. Started to cry, but then remembered I can buy myself flowers, write my name in the sand. Tira eta orekatzeko, maite dut bat? Maite dut bat, esango dut, bai. Aste honetan deferian, Donostiako deferiari buruz aritu ginen aurreko asten, eta deferian, lan ezberdinak ikusteko aukera izan dut, eta onartzen dut, momenturen baten ez, nagikeria sartu zaidala batxaleko bostetan, lanean egun osoa egon ondoren bertara jutea, baina ze plazerra, zerbait ikusten duzunean, sorpresa, gainerazu igualola bajuxio zaudenean, ez bapatean, esatea, wow, haze lana, eta sortzaileak aipatu ditugu gaur, eta sortzaileei beraien aitortza, eta maite ditu dela, hori lan hoiek ez, ikusten dituzunean hainbeste harritzen zaituzten lan hoiek, eta sorpresa, eta esate duzu, hau jarraitu ingo dut, ze olako lanek merezi dute, hausnarketarako edo hausnarketa sustatzen dute, eta uste dut hori oso garrantzitsua dela. Started to cry, but then remembered I can buy
myself flowers, write my name in the sand, talk to myself for hours, yeah, say things you don't understand. I can take myself dancing, yeah, I can hold my own hand, yeah, I can love me better than you can. Can love me better, I can love me better, baby. Can love me better, I can love me better, baby. Can love me better, I can love me better, baby. Can love me better, Nere maite duta komunitatea da. Komunitate kontzeptua. Egia da aldatzen joan dela azkeneko urtetan eta gure bizitzeko modua ere aldatu egin dela, lehen agian familia nuklearrak garrantzia handiago zuela, zure komunitatea ziren zure gurasoak eta gero ezkontzen zinenean zure seme alabak. Eta hori aldatzen doa eta oain ikusten dut nola pertsona askorentzat komunitatea osatzen duten lagunek, gertukoek, lagunek, naiz eta legediak eta arauek eta jarraitzen duten oso familia nuklearrean oinarrituta, ez? Ni beti, ez dakit noiz baita irratean esan dudan, baino agian egun gehiago beharko nituzke gaur egun nire lagun honen hiltzen balin bada. Baja horretarako egun gehiago beharko nituzke agian pixka bat zulotik atera eta lanera etorri alizateko nire amona hilko balitz baino. Ez amona gutxiago maite dudalako, baino balioan jartzen dudalako baita gertuko lagunekin duzun harreman hori izan daitekelako aizpa bat bezala, ezta? Edo aizpa izan gabe, izan daitekelako garrantzitsua. Orduan, komunitate kontzeptu hori buelta asko ematen dizkiot eta asko gustatzen zait eta asko mirensten dut inguruan komunitate bat duen jendea. Eta iruditu zait hemen, bigarren kafean, edo hemen lan egiten dugunok, osatu dugula nolabaiteko komunitate txiki bat, eta hori asko maite dut, eta orain gogoratu naiz, hau burura etorri zait ikusi dudalako, gure lanpara ez dagoela. Gure lanpara desagertu egin da. Gure bigarren kafeko lanpara, badakizue, gure lanpara vintage batzuentzat ederra, besteentzat zeharo itxusia, baina horregatik maite dugu, ez dago lanpara. Zergatik ez dago, Juri? Zergatik ez dago lanpara, tempora taldekoek kontzertu bat eskainiko dutelako gaur arratsaldean eta eszenatokia lanparaz bete nahi zutelako. Eta dei bat jaso genuen eta esan ziguten. Aizue, badakigu zuek estudioan baduzuela lanpara oso vintage eder bat gure eszenografiarekin bat datorrena, posible izango ditzateke lanpara hartu kontzertuan erabili eta gero etxera bueltatuko dugu. Eta noski baietz, ez? Agian ohituagoak gaude gaur egun, beharko bazenu lanpara bat, agian alokat, ez norabatea deitu, eta alkilatu egingo dut lanpara bat, edo erosi egingo dut, eta aizu bat, zergatik ez? Musika talde bat, bati, otu zaio, hemen irrati estudio batean badagoela lanpara bat, eta agian lanpara hori erabili dezaketela beraiek. Oso politia iruditu zait, eta komunitate kontzeptu hori, irudikatzen duela uste dut, eta politia da, eta lanpararen falta somatzen dut, oso presentzia garrantzitsu adelako hemen gure estudioan, baina badakit ondo zainduko dutela lanparak, eta lanparak kontzertu ederraz gozatuko duela gaur. Egia zaintzaren ez zalantzan eta plazerean, itzala baldintza, aioi harreman batean, ez duzure guri nire bidean. A ber. Hemen ilusioa zapuztu didate. Zergatik? Txatean jarri dute, nik etxean beste badaukat berdin-berdina. Ez, berdin-berdina ez da izango. Ni pentsatzen nuen gure lanpara bakarra zela munduan, Donostia bezala. Baina honek bere xarma du. Berdin-berdina ez da izango, ez? Indioek argazkitxe bat bidali. Sekulako pena mandit hori irakurtzak, pentsatzen dut zuk idatzi duzula kontrara, guri ilusioa egingo zigulakoan, baina niri pena maten dira.
Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Alde erantziz. Amets Jordan Arrieta eta Egoitz Arriola Albeniz. Azkenean etorri gara, Naiz Irratiak behartzuela etzekien programa egitera. Eta hemen izango gaituzue tarotaz hitz egiten, bizitzaz, zapalkuntzez, injustiziez eta beste hainbat gauzetaz ere bai. Alde erantziz, ostegunetan, arratsaldeko 7:00. Naiz Irratian. Well, the truth it felt so heavy, like a hammer through the room. Sua enparantza alustiza. Donostia. Aktore eta dantzaria. Txikitatik, arteaz inguraturik egon dela esan genezake. Egongela, musika instrumentu eta mozorroz beteta izaten baitzuten. Eta bertan aritzen ziren 5 anai-arrebak instrumentu ezberdinekin jolasean, mozorratzen, aurpegia margotzen. Anai-arrebetako batzuek musika aukeratu zuten txikitatik. Eta bera gitarra jotzen 9 urterekin hasi eta txikitatik abesbatzan ibili bazen ere, 5 urte zituenean hasi zen euskal dantzarekin Antibotarrak dantza taldean. Eta ordutik, dantzan dabil. Euskal dantzaz gain, jazza, baleta eta hip-hopa ere egin ditu Estudio 84. Azken estilo honetan, talde txapelketetan ere parte hartu duelarik. Hala ere, musika ez du sekula alde batera utzi. Eta bideoklip eta bestia sortu izan ditu, anaia edo lagun minekin. Now you act so surprised to hear what you already knew. And all you really had to do was ask. Donostiako eskola dantza taldea izan da bere eskola urte askoan, eta 14 urterekin oinkari dantza taldean ere hasi zen. Batxilergo mota aukeratzerak orduan, Gipuzkoan batxilergo eszenikoa etzegoenez, artistiko plastikoa egin zuen. Marraztea ere gustuko baitzuen. Batxilergoan jaso omen zuen lehen aldiz antzerkiko eskola bat, eta gustuko zuela sentitu zuen. Urte berean, Donostiako aste nagusian eskola dantza taldearekin Donostiako plaza berrian aurreskoa dantzatzea bere bizitzan mugarri izan omen da. Hasieran ezetz esan bazuen ere, lotxa galtzeko balio izan zion, ikuslegoaren aurrean lasai egoteko. Eta ordutik, oholtzan bakarrik edo taldean aritzeari ez dio inolako beldurrik. Batxilergo amaitu ondoren, dantzertin izen ematea erabaki zuen, baina kukai dantza taldearen deia jaso eta bertan parte hartzeko aukera eskaini ziotenez, hau aukeratu zuen, beretzat, ametsa baitzen hor aritzea. Horrela, taen hasi zen eskola jasotzen, naiz ondoren utzi egin behar izan zituen lanagatik. Oinkarik eta Ika teatroak sortutako gazte lanaren sorkuntza prozesuan ere parte hartu zuen. Eta estreinaldiak irabazi arte telesaiaren grabaketekin bat egiten zuenez, utzi egin behar izan zuen. Hala ere, sekulako esperientzia izan zen Eneko Gil dantzari eta Agurtzane Intxaurraga zuzendariekin lanean aritzea. Telesailean 3 denboraldi eman ditu dagoeneko, eta bere aktore arloa gero eta gehiago lantzen ari da ordutik. I guess in truth you thought me just an amateur. Was it you who told me once? Now looking back it seems surreal. Kukain dagoenetik, euren hainbat lanetan parte hartzeko aukera izan du. Eta orain zer, topa, eta txalaparta lanean ere parte hartzen hasi zen. Naiz lesio baten ondorioz ezin izan duen emanaldietan egon. 2022tik dabil konpainian, eta batetik bestera ibili da eurekin.
Telebistan azken urte honetan, gure zirkua saioan ere ikusi dugu, eta bertan, zirkuaren munduko hainbat arlo landu ditu. Horrez gain, bideoklip, film labur, eta leku askotan ere ikus dezakegu. Eta gaur, gurean entzun eta ikusiko dugu. Ongi etorri bigarren kafeko kafeutxera, sua enparantza alustiza. Kaixo. Egunon, zer moduz gara? Ondo, gogotxu. Ondo, gerturatu beldurrik gabe mikrofonora, galdera oso garrantzitsu bat daukagulako zuretzat. Bueno, garrantzitsua da, gure gainetik daudenek ala erabaki dutelako. Oianarentzat eta niretzat, ez da ingarrantzitsua, baina egia da, irratsaio honek bigarren kafe izena duela, eta saio honi kafeutxa deitzen diogula, eta orduan, ala beharrez galdetu behar dugu, ea kafea gustoko duzun, bai ala ez? Parrengo duzue, duela gutxi jakin nuen intolerantziak nituela. Eta bai, leheno kafesne hartzen nuen beti, eta gaina aparrarekin hobeto, baina orain ezin deten ez esnerik hartu eta kafeutxa. Eta ez gustatzen. Infusioak hartzen ditu. Ongi etorri gure klubera. Ez da intolerantziagatik. Bai, ez dakit zergatik den, baina... Nerea da intolerantzia ideologikoaren gatik. Kafearen aurkanago. Kafea droga bada, baina guk ere ez dugu kaferik hartzen. Ez egia. Beraz, ongi etorri... Ez da goikoena. Ez, maiontan normalean, bueno, bi izaten gara, ez ezkoak, inigo baiezkoan, baina gonbidatu gehienek baietz esaten dute. Bai, egia da. Bueno, hori da. Baina, bueno. Kafe zentrista den mundu bat abizi gara, ez que, claro. Eta orain galdera serioak, oianak egingo ditu. Bueno, sua, egunon, eskerrik asko, ona etortzeagatik. Eta lehenengo galdera pixka bat zure haurtzarora edo joan nahiko nuke. Nik aipatu dutez, txikitan, musika inguruan zenutela, ez da instrumentu asko zeudela, mozorratzeko ere mozorrak edo izaten zenituztela, eta hortxe aritzen zinetela bosta anai-arrebak. Nola gogoratzen duzu, ura? Jo, justo aurrekoan bialdu zituen amak familiara, WhatsAppeko taldera, bideoak, eta ai ama, nik oso normalizatuan eukan, baina guain ikuste, eta ez dut, baina nola bizen inangu. Bosta anai-arrebak gea, eta bostak gela berdinan egiten genuen lo, genituen 2 litera, eta hoe bat ateatzen, eta dana mozorroz beteta, eskulanak egiteko gauzez beteta, instrumentu pila bat, orduan, nire haurtzaroa hola izan da, eta oso normalizatu ekidet, pixkat denetarik egitea, eta bakoitza bere estiloan, bakoitza bere gauzekin, eta hori, eskulanak egiten atope, ez gainoiz izan ume batzuk, ordenagailua edo bideojokoak edo ez ditugu inoiz euki. Telebista gutxi eta igual ja heldutzen hasi geanean. Orduan, sormena hundiarekin, amak dauka kriston sormena, exagerazioa. Eta hori dena erakutsi dugu. Orduan, hori eta gero gauza pila egiten. Gimnasia ritmika, bezbatza, beti nahi nituen estraskolar gehiago egin. Eta amak urtero esatezian, bale, sartu behar nadiezu zerbait, kendu beste bat. Niretzako zan derrama bat. Zer kenduko dut, ez? Claro, baina nola kenduko dut hori, baina nik hori egin nahi dut. Denbora falta zitzaidan gauzak egiteko. Berak, bera amarekin hitz egiteko aukera izan dut, bat informazioa. Eta justu aurrekoan, eta bidalizidan, Oskarra irabazi duen musika egile batek, uste dut aipatu zuela, ez? Eskerrak ematen dizkien nire gurasoei, bai, hori da, gitarra eta bateriak emateagatik eta ez bideojokoak, ez? Zuk aipatzen zenuena. Guztiz. Eta sormena esaten zenuen, nola garatu daitekeen, ez? Olakoetan. Osake txikitan, sormena hor, eta gainera batzuek, horti bideratu duzu ez zuen ibilbidea, ez da? Musikariak badaude anai-arreben artean, kirolariren bat ere bai, zu dantza eta aktore lanetan. Bai, denetarik, nik beti esati gute, jo, dinakatea zeate, ez, bost gea, bost anai-arreba gea, egia da, bakoitzari, amari esker, bakoitzak bere bidea ginduela oso garbi, eta ez dagoela inbeste duda edo ja txikitatik nahiko garbi euki degula. Guretzako izan drama bat batxillerra iristea eta zer egingo dut alderantzi izan, mesez iristea batxillerra. Nik ez jarraitu nahi matematika egiten eta garbi daukat hemen dijo nahi etela. Eta anaia daukat, emezortzen ditu ja. Zorionak. Eta horrek Bartzelonan ikasten du, egiten du orkesta zuzendaritza. Eta 2 urte aurreratua da eskolan, musikan, artista bat. Orduan bera musikatik, egia da nik beraekin gehiago koinzituetela,
igual nik dantzatuta berak txistua jotzezun, eta horrela, eta gero biskiak futbolaria dira, osea, dituzte 16 urte, eta bat realean, eta beste Gipuzkoako selekzioan, orduan, nahiko bideratuta, baina hori, amak txikitatik sartu digulako, jakin ze gustatzen izun, eta ze izuna gustatzen fuera. Gaurko egunez, gaur martxoaren 15 da, duela 4 urte gaurko egunez itxi gintuzten etxeetan, gaur da urte hurren itxusi hori, eta hori neukan gaur goizetik buruan hueltan, ez dakit orduan elkarrekin bizi zineten, baina, bueno, bata txistua gotzen bestea dantzan baloiarekin, itxialdia nahiko ondo, ez da? Oso, benetan. Aspertu zineten, aspertuko. Gujun ginen, Antiguan bizi ginen, baina genuen etxe bat agroturismorako erabiltzen genuena, eta amak esan zuen itxi baino lehen igoko geha horrea, bazpare. Eta igo ginean, 2 aste pasa genituen, eta hor gehatu geha. Eta ez geha bueltatu, orduan. Amak esatu beti izan dela pandemia gauza bat ere positiboa gure bidean, ze horrere berriro elkartu gadanak, egin dugu pina askoz gehiago, eta bakoitzak landu du berean askoz gehiago. Eta ikusi da pixkat zer nahi genuen egin, eta ezakit, nik hor jakin nuen bengangoet, kastina guazenerako irabazi harteko, eta hortik hasi nintzen, gitarran abestiak egiten ere horra hasi nintzen. Janitzak ere gintzun bere ibilbidea, besteak futbolean zela ian ibiltzezian denbora guztian, orduan. Pandemia ez da hain gaizki. Etorri, gauza batzutarako baita, estatzutako ez. Aipatu duzu Janitz behin baino gehiagotan, berarekin adibidez, abestiak eta egiten dituzue, nik horrela ezagutu nuen zua. Uste dut, irabazi arte baino lehenago zen, eta elkarrekin abesti bat kantatu zuten ni ere parte hartzen ari nintzen ekitaldi baten, eta gogoratzen duzu politia irutu zitzen. Ez dakit entzun daitekeen zatitxoren bat? A ber, hau da. Hainbeste gauza ditugu motxilan, pijama eta historio pila, eundaka ume gurasoen bila, bidaiatu zia mundu erdia. Ia ezin ikusi mendiak, zega barruan itxita begiak, denon artean piztuz argia, ez dute itzaliko gure irria. Bidaian zugan pentsatzen, bidaian zenbat oroitzapen, zurekin egondako momentu horiek. Bidaian zugan pentsatzen, zenbat oroitzapen, zurekin egondako. Ederra da, Ederra da. Eta zua hemen sartu denean eta esan duenean zetxoko politanik, irudikatu ditut hemen biak kantatzen. Ez dakit esan duzu bera Bartzelonan dagoela, ez dakit oraindik jarraitzen duzuen elkarrekin sortzen, edo ja gutxiago. Oso gutxi. Eta egia da nik ditut hainbeste goza, nahi ditudanak egin. Ez didala demorarik ematen, baina Janitz doa pixkat, askoz musikan murgilduago, gehiago klasikoan, orkesta, beste nivelo batean, eta nahi gehiago gustatzen popa, eta pixkat sortu nera bestiak, talde bat, pixkat hortikan. Egia da, etortzen denean beti biltzen gehala jotzen edo zerbait, baina orain txikiarekin gehiago futbolean ibiltzen denetako bat, biltzen da pixkat Janitz bezala. Nena disimulatu egiten du. Eta amak esatio, saltatuko zaitut kurtso, eta ez. Jotzen du edozein instrumentu ez inork erakutsi, eta gitarra, txistua, akordeoia, trompeta, zer gauza. Bazkalduta gero askotan jartzen da hor, kanpoan, eta jotzen, berak ere sortzen ditu berak, orduan, orain gehiago aizerekin txikiago. Asando. Eta zuk, dantza edo gorputza, esan duzu gimnasia ritmikoan ere aritu zinela, nik aipatut euskal dantza, baleta, hip-hopa, denetarik egin duzu, eta noizbait entzun dizut esaten, dantza zuretzat askatasuna ere badela. Zer ematen dizu dantzak? Askotan pasatzen zait, aztu egite zaidala hori, baina denbora asko pasatzen bade, eta gian rodajean, edo gorputza mugitu gabe, nik behar dut gorputza mugitu, nekatu, eta dantzak ematit hori askatasun bat, arnaz hartzea, pixkat, ateatzea barruko
kaka guztia, orduan askotan bi aste edo daramat, imaginatu ez errin gabe, esatet, dantzaingo ez, eta ja, netzako yoga bezala da pixkat. Berriz ere agian zurekin konektatzeko modu bat edo izan daiteke, ezta? Eta orduan zer izan zen zuretzat, imaginatzen dut, kukai sartzea, ezta? Amets bat, nik esaten baino, ama, zakit ze iteten hemen, zakit nola, baino, egia da, amarekin justo komentatu egun hauetan, nola beti irakutsi diaten, ez dala zerbait, ez dut inoizuki idealizatua gauza asko, ez dut inoizuki oso urrutira pentsatzen, beti irakutsi date, lortuko zu, orduan, nik esaten bai, nire helburua da kukaira iristea, eta bukatu nun batxi, eta esan, bale, uste nuna baino lehenago, baino, esan, bueno, pues, probatuko dut. Eta esan kriston aukera, ikasiet pila bat, eta ikasten dut, indikan pila bat, eta egia da batzuten zutela, jama, hemen 20 urte gaztego, zeingo denik, ze eskaini ezaken nik, baina, bueno, deno daukago zerbait eskintzeko, eta beti dago aukera. Limoiendo Txagaldetuko Ziur, badaukazula eskintzeko, nik aurrekon justo de feriaren barruan txalaparta ikusteko aukera izan hon, eta ia izugarri gozatu nuela, esan dugu prozesuan, sorkuntza prozesuan izan zinela, baina bertan, bueno, utzi egin behar izan duzula lesio batengatik, nola bizi izan duzu, hori, zuk esan duzu ez, 2 astez dantzatu gabe, ez dakit orain lesio batek zer suposatu duen zuretzat? Claro, nina goituta, gelditu gabe egotea denbora guztian, jonalde batera ensaiatu, beste ensaio bat, bidaiatu urrengo gunean, hola da nire bizitza. Eta bat batean, moto istripu bat eukin nuen, ez oso larria, baina, belaunan esgintzeak inituen, eta orduan 2 hilabetez egon naiz geldi. Eta, karo, de repente, 2 hilabetez geldi egotea, netzako izan zen, baina egia da, lehenengo astean izan zela susto handiena, esaten nula ezakitzen goten ere izetzekin. Ikusten non, iskat, ezakit, dena gaizki. Eta puntatu nintzen Zueganen, dala hori ondagoen gimnasio batean, rehabilitazio egiteko eta gimnasioan indarra hartzeko. Eta ikuste horri esker, atean izela oso ondo, eta uste ere behar nuen zerbait izan dela, sabia zain ez ere esaten baino. Uste ikasietela pila bat, eta ikasietela geldi egoten. Bai, eta leheno ez nekin geldi egoten. Leheno aste bete, esaten porrak aste bat, boa. Zer ingoet, ez? Bai, beste denbora. Bale, denbora daukat, hasiko naiz 1000 gauza egiten. Eta ez dakit, eta horri eskerrik hasiet, pixkanaka poliki hartzen gauzak, egun bat, egun lasai, kafetegi batean bakarrik lasai, ala, denbora dukat, beti da, etxea bazkaldu korrika atera, eta orduan nik uste, horri esker ikasi etela. Baina hasieran gogorra izan zen, eta gehiago prozesuan parte hartu, eta erdian, bukaeran, lan pila eginda gero. Utzi behar izatea. Utzi behar izatea gogorra izan zen. Galderatxo bat utzi digu, joan den asteko gonbidatuak zuretzat, eta dantzaren mundutik pixka bat bideratu denez, horrentxe sartuko dugu. Ezagutzen duzula esango nuke, biak gaztea zarete, biak artistak, eta beraz, ze utzi duen zuretzat. Kaixo, zua, zemaguz, nire anaz. Egentxe nire galdera, bi izango dira. Lehenengoa da, oin momentuan dekozun gogoa dantza ikuskizun bat sortzeko, zure kabuz, edo zure proiektu pertsonala sortzeko. Eta baietz baldin bada erantzuna, zein da oin kontatzeko gogoa dekozun historia hori, edo zer da oin kontatu behar dozuna. Museami bat. Uau, nerea. Justo momentu hontan, usteet pixkat harrituko duela erantzunak, baino egia nola beti egon naizen dantza top eta musika pixka tabla, aurrekoan jurintzen Izaroren kontzertua ikustea Iruñara, eta niretzako Izaro izan da beti referente oso handi bat, eta guztu ze beti pila bere lana, eta beti nik eukidet nik barruan musikan pixka gehiago murgiltzea, edo pixkat egitea zerbait osoagoa, edo zakit, borobiagoa, eta ikusi nuen nola abesten zuen momentu baten interpretatzera izan pixka bat, dantza egin zuen eta esan nun. Hori nahi, ziren amarita, nik hau egin nahi. Eta esati date, erbaz zaude, baina nahi bat zu lortuko zu.
Eta gira ditut, igual, 18 abesti eginak, baina ez dut atea, amasi urtekin atanun bat, ez dut grabatu, ez dut. Eta pixka bat hori nahiko nuke egin, eta diseinatu pixkat, argiak, ezakit dena, parte hartzea dena, ez bakarrik korputza bezala, eta pixkat esate egunaguk makinak, beste koreografaren makinak. Eta guk erakusten dugu koreografak buruan daukana. Badakatela gogoa, pixkat ni daukatena buruan, ateratzeko. Ez dakit nola bain dikan, Baina hortxe da dirueltaka. Pendiente daukatena, bai. Oinentzungo duzu nau, oinentzungo duzu nau, entzun zen behin Esan dugu ez da, telebistan ere aritzen zara, edo aritu izan zara. Uste dut goazeneko kastinera ere aurkizu zinela, dantza eta abestia ere pixkat uztartzeko modu batean, eta bestean bukatu duzu futbolean aritzen. Zemuzko esperientzia izan da, hori? Ez zen ere plana. Bai, nik egin nuen goazenen gaina bi urtez, egin detela kastina, eta, karo, nik esatu dantzatzen da, abesten da, pues perfecto. Claro, bai. Eta egin nuen eta esan ziaten, futbolean jokatzezu, eta hori nik, ez, nik ez utzinean nahi entzatu nik hori ez. Egia da multikirolan eta txikiran indetela, baina ez da nire pasioa egia esan. Eta horrengo gunan deitu ziaten, eta egin nuen kastina futbolerako serierako, eta hor hartu ninduten, eta egia esan oso gustora. Bai, desberdina da, zakit ikasietere futbolan pixka. Irakasak izan dituzu aldamenean, ez da? Bai, grabatu horretik. Aimar, aize, esaten venga, bazenitea, mesez. Baina bai, beste esperientzia bada. Eta honek interpretazioaren antzerki mundurantz edo, pixka bat piztu duzugan arra gehixeago edo... Lehenengo urtetan gutxiago, ze pixka sartu nintzen inertziaz edo, ez dakit. Nik pentsatzenkoa zenen, eta orduan hor, neukala, ezakit pixka sentitzen nuen, nik egin dut antzerkia baina oso gutxi, eta horregatik asintzen urte bete egin nuen taen, baina, claro, momentu hortan dantzan negoenez oso enfokatuta, pixka esaten, hau da, udarako nire lana, eta ja zemuz moldatzen dizen, baina enintzen sentitzen aktorez, eta bendikan, orduan esaten, ez dakit, nik iten nire lana, baina aber gustatzen da, eta aber ondo iteeten. Eta orain egia da, laugarren denboraldia, ia. Hor, momentutan bai pentsatzetela formatu nahi gehiago, nahi ditut gauza ezberdinak egin, kastinak egin, eta jun hobetzen, baina leheno, hori ez dakit, pixkat zan, jun ikusten, aber gustatzen zaizun nago, eske igual ez zitzen gustatzen mundu hau, eta orain ja disfrutatze gehiago. Gaina, irabazi artek dauzka zale oso sutsuak, etxeko txikienak... Eta ezain txikienak, gure oso gero. Nire lagun baten alabak oso txikia da, eta gogoan dut behin, leheneko denboraldi ez hau zen, egun batean gerturatu zen da, Goiuri, bakizu zer, gaur behatzik baino behan dugu jungo naiz lota. Tani, ze? Baino zergatik, ezki irabazi arte ikusteko pijama party ingo, Eta super xalada, eta ordoia, beti guain irabazi arte ikusetenen irudikatzen dut pijama party bat, neska guztiak urla behida, eta bixe, futbolean jolasten. Nik sua irabazi arten zautzeko aukera izan. Bueno, ezautzen un lehenagotik, baina hola pixkat geixo egia da, ez zitzaidala asko tokatu berarekin, ze justo demoraldi honetan, oean egon da, geldik ere berriro, esaten nun, gaixua, esoaren mugitzeko duen beharrarekin, eta egia da, joan den astean nere Alizalde izan genuen bezala, sua ere iruditzen zaidala pertsona bat, gauzak ere argi dituna, saiatzen dana, eta gauzak argi esaten dituna, eta batzutan olako munduan uste dut behar dela, ez? Ematen du inertziaz, gauzak asko juten direla, olain behar da, ola dijoa, txon. Baina igual hemen gauzak ez dira ola izan behar, ez? Edo aldatu behar da. Eta uste zua hortan ere badela, eta hori... Oso justiziara naiz. Batzutan ez da ona, ez? Txokatzen ez du asko, baina ez zindeton hartu zerbait egiten nahi dela, eta gu galtzen, ez dakit, ez dala justua orduan, gazetan oso mala letxe badak, ez du mate, baina, Baina ez dizut bueltatuko bat bera ere ez.
Gure dantzan jarriko gara, Berdin ingo dugu, Bai. Jaiotze ekarriko dugu guri irakastea. Noski bai, Elkarrizketatu genuen behin, igual Noski bai, estaten klase bat emate ekarriko dugu. Vale, bai, izango diogu. Koreografia berria, Goiuri, hor dago. Hor dago, vale. Bai. Aprobetxatuko dugu orain, Izarro Estatu Batuetan dagoela bira bat egiten, eta horra ez enteratuko lapurtu egin diogula jaiot. Eta jazta, vale, ondo. Plan perfecto. Dagoan, tokit. Orduan, bazpare blema egin ningo du. Hori da. Vale, idatziko diot. Bueno, eta aipatu dugu telebista, baina gure zirkuan ere ikusi ahal izan zaitugu, pentsatzen dut hori ere oso esperientzia politia izango zela, ikasi ere ikasiko zenula, eta gero haze erakustaldiak, ez? Edo ze gaitasun ere guztia harrapatzen duzu berehala. Bueno, hori ematen du, Bai. Netzako izan da, benetan eguieten proiekturik politena, eta gehiago telebistan azaltzen dena baino, gero, kamara juten zianean gertatzen zen guzti hori. Pentsatzen komunitatea, ez lehengo jurik esaten zuen komunitatu hori, ez? Eta familia. Izan da familia, eta orain dikan, hori iraian grabatu genuen. Eta Lusek idazten di teknikariak zen muzta txikien bideoak bialtzizkit, oso presente egitut. Eta ikasi pila bat, baina ez bakarri zirkuko gauzak. Bizitzeko beste modua da, bueltatzen nintzen, hola. Nola biziga hemen. Hemen dana presaka, dana ego asko dago, mundu hortan, zeni beti, azken urtetan edo, beti artista munduan ibil izan naiz, eta nik txokatzen dut asko, ego mundu horrekin, enbidiak, eta da mundu bat, kompetentzia handia dagoena. Eta jo nintzen horret, esan nun, lan egin daitekela horrela, familian eta olako lasaitasunarekin, eta gaina, besten bata bestea laguntzen denbora guztian, eskatu gabe, eta hori izan da, usteet, kriston ikasketa bizitzaren orokorrean. Zer eramango zenuke bertatik, akaso beste egin dezun lanen batera edo? Hori, nik uste lan egiteko modua, eta harremantzeko modua. Lankideekin ukitzeko, harremantzeko modua, eta lasaitasuna, nik uste, pazientzia, kristona daukat dela, eta konstantzia daukat ere, denbora guztian nahi dira praktikatzen. Esnatzen dira, sartzen dira karpan, eta bakoitza bere bolara, baina praktikatzen nahi dira, eta horrek hobetzen, edo beti aidea bilatzen, zer izan daiteken, hobe aurrengo emanaldirako orduan. Zazpirraketakin malaberak, aurrengoan 8. Lurrek, beste ez deroi, sartuko gu, elementuren bat, horrekin zaiago. Orduan, ikasketa, orokorra. Ikurriñak dagaiba maiten genuena oiales apaintzen. Eta gu hemen goxo-goxo ari gara kafe hutsa ez den, beste zerbait edaten soa enparantza alustizarekin, baina goizeko 11ak dira, eta naiz irratiko estudio zentraletara joan behar dugu, azken ordua ezagutzera, Oñat Aizpuru gurekin kazetariaren eskutik. Egunon, Oñat? Egunon, egunon Goiuri eta egunon entzule guztia. Ikaragarrizko jendetza honetan korrikan, Donibane Garazin sartzen ari delako, eta biztan da horrek jende gehiago egotea albidetzen duelako. 100 lagun Donibane Garazin batez ere ikasleak ikusten dira, jende gaztea, 204 kilometroan Frantsesenia lizeokoak dira bertan. Donibane Garazin dira beraz, eta Laister Nafarroa beretik, Nafarroa Garaira egingo du salto, gaur arratsaldean Nafarroa Garaia sartuko delako, eta gaur eta bihar eta etziko zatirik handira Nafarroa Garaian emango duelako.
bueno, jende ikaragarri pila ikusten da, aukera baduzue, ikusteko aukera baduzue, behintzat, bueno, aprobetxatu tarte hori esan, gero 12 aurrera ere, gurean Garrazi Kastaino lankide izango dugula dakizuenez bera delako, talde honetako bidali berezian izango delako atzoko lehen egunaren ondotik. Baina horretaz haratago beste kontu batera aipatu nahiko genuke, izan ere Donostiako Martuten auzoan abandonaturiko institutu zaharrean lo egiten ari ziren 29 pertsona migrante atxilotu dituelako Polizia Espainiarrak azken orduotan. Herritarron harrera sareak, ertzaintzak eta udaltzaingoak parte izan hartu dutela salatu du eta gai honetan guztiek bat egiten dutela ohartarazi. Aipatu erekinean zehazki 56 pertsona identifikatu zituzten polizia ezberdinek, udaltzaingoa, ertzaintza eta Polizia Espainiarra bertaratu ziren eta haietako 29 atxilotu egin zituzten FBI agentzia dioenez, atzerriko gaietarako departamentura eraman dituzte tramiteak egitera, alegia tramiteak egin eta ziurrenik espulsatu, kanporatu egingo dituztela. Herritarron sarea, harrera sareak oharra kaleratu du, salatuz nolabait pertsona migranteak jazartzeko orduan kolore guztietako poliziek bat egiten dutela, naiz eta atzerritar gaietako eskumena Polizia Espainiarrarena izan, denek nahi dutela horrekin bat egin. Salatu du ere, duela egun batzuk, Lakuako gobernuak migrazio politikan eskumena traspasatzeko aurrera pausoak iragarri eta pertsona hauei gauzak erraztu beharrean, momentuz, praktika diskriminatoriekin egin duela bat, atxilotu eta kanporatzeko momentuan, polizien artean lankidetza delako nagusi momentuz salatu du taldeak. Sarekada hitz egin duten, hedabideen kontrara egin du aipatu taldeak, dakizuenez, herri honetako hedabide garrantzitsu edo zabaltzen duten gehienek, bestelako ikuspuntu bat, bestelako berri batzuk ematen dituztelako askotan, eta haien jarrera salatu du nolabait pertsona hauen kriminalizazioa auspotu dutela eta horrelako pertsonen askatasun eta eskubideak bermatu behar direla iritzi diolako. Onaino beraz kontatzeko genuena, berriz ere bigarren kafeako lagunei itzuliko diegu seinalea, ongizan. Eskerrik asko Oñatzaizpuru, guk hemen jarraituko dugu zuen parantzari galdera pare bat egiten, oiena ondo iruditzen bazaizu? Jakina. Orduan musika pixka eta galderekin jarraituko dugu. Amarrak dira eta mezu batek izan. Niari naiz hemen Euskal Diba guztiak jartzen, Anari entzun dugu, Izaro entzun dugu, Olaia Intziarte entzuten ari gara, nik ja hartu dut nire tematika propioa zui galdetu gabe, eta aurrera noa. Bota galdera, Oiana. Ni oso gusturari naiz, entzuten beraz lasai. Bai, oso ondo Juri. Ondo ari zara hor DJ lanetan. Bueno, lan asko aipatu ditugu, eta uste dut, adibidez, Nikolaia Intziarte azkenekoz, ez dakit aste nagusian ikusi nuen Piraten gunean, ez dakit zuero hortik ibiliko zinen akaso, baina uste dut, oholtza hortan bertan ere zu dantzan aritu zinela aste nagusian, ez dakit Muganekin, Herenegunekin zen, Muganekin bideoklipean ere aritu zara. Lagunak biak, bitaldeak. Bueno, baina zer da Lagunekin parte hartzea horrelako proiektuetan? Ze hori ere politia izango da. Kriston gozada, gaina, Herenegunekoak izan dia ni baino 3 urte zaragoak. Eta beti ikastolan izan da talde bat, mutiak helduagoa dira, pasada bat, eta batean horren behaien bideoklipa parte hartu lagundu, eta horrek dakarren guztia banetzako plazerra da. Supergatorra dira, superrumila dira, eta ezakite oso polita da, antiguoko gazteak elkartzea olako gauza politak egiteko, eta aste nagusian dantzatzea. Nik zeren, nik dantzatuko minutu bat, jazta, nik gaurren nahi zinor, eta atera eta dana beteta, eta esan, bidazte lortu duten. Eta adibidez hor dantzatu zenuen horretan, nondik abiatu zinen dantza sortzeko? Behaie pasaziaten Mikel Laboaren abesti bat, eta horren introa edo zela zanta, behaiek dakate negurbilak bertsioa, orduan intro bat zan, eta zan minutu terdi edo lako zerbait, eta junintzen eskolara, eskolantzataldeko lokalera, jarri, eta esan nuna izan bara zerbait, oso lineala bezala, ez daukat espazio asko,
eta hortikan saltoak edo deslizatzeko pausoak erabili, eta hortikan sortu zer funtzionatzen du, zer ez, askotan grabatu egiten dut nire burua, eta gero pasatzen denbora pila ikusten, gero editatze, eta bale, hau honekin. Eta gero osatzen dut koreografia, eta egia da asko improvisatu egiten dutela, Baneukan base bat tabla, baina esan nun, bueno, ikusiko momentuan zehateatu nan, eta zirudien askoz luzeagoa, eta gero igotzi zet, hau zen, askoz motzagoa, baina, bueno, improvisatzen ez azkenean, bakarri zaudenez berdin du. Hori egia da. Euskal dantza zure oso oinarrian dago, ez da? 5 urtetatik okerrespanago hasi zinen euskal dantzan. Zer ematen dizu dantza mota honek edo, estilo honek? Eramaten nau nik uste pixkat txikian nintzen hortara. Eta ezakit, batzutan nazkatu izan naiz ere, eta nahi izan dut beste estiloren batean gehiago murgildu, baina oso ondo pasatzen dut, gogoratzen dut ere Romeritara, Antiguoman Natalerekin, eta askotan dantzatzen ibili naiz, orduan pixkat, ezakit, kariñoekin edo bezala. Baina ezakit, ja pixkat ateatzeko hortikan eta ateara izela, baina beste estilo batzuk lantzeko. Natale honekin uste du txikitan ere bideoak eta grabatzen zenitun eta bestiak sortu izan daiteke? Hau entzutu bat flipatuko, esan medikuntza ikasten du, ez du artistikoki zer egiten, dantza egiten du, eta izan dane lagumina txikitatik, beraikin hasi nintzen dantzan, eta, pasan nun hilabete bere etxean, familian eguntzian gauza batzungatik, eta izan zen, nik pasan nun, nera izpada, niretzako, eta beraita ere animatzen gurekin jazten zen Hannah Montanaz. Niretzako Hannah Montana izan da, idola, askotan esatet Hannah Montana sentitzen izan. Goizetan txandalean beti ensaioa eta gero Gazte Irratiko festara superdiba, baina hori ez da hola. Lasai, hemen Beyoncé ere badaukagu. Bai, eta mugan entzuten ari ginen, baina barkatuko gaituzte lagunak dira, eta ardon, nik uste barkatuta gaude. Jo, Yuri, ez di amabiak, ezin dugu amabietan ere jarraituela eta hemen dantzan hasi. Hasi gaitezke orain baino ez da egokia, ez da? Igual bai. Sartu zerbait dola grabatutako zehoz. Bale. Galdetu izet pixkat, adibidez, oholtzan dantzatu zenuen hortan, nondik sortu zenuen, eta abestiak eta sortzen dituzunean, gai bat izaten duzu abia puntu, tortzen zaizu inspirazioa, nondik sortu izan duzu, akaso batzuetan modu batera, beste batzuetan beste batera? Bai, desberdin, baina egia da ia guztietan nahi gabe ateratzen zaidala. Jartzen naiz, besti bat ingoet, ez zitateko. Imposible, baina, gatuko naiz hor lehenengo estrofan, da jazta. Azkeneko abesti eta bain grabatuko etela, ezakit gero ja publikatu geten edo, baina atea zitzaidan jurintzala Sweet Romara juten naiz, kafetegi bat, donostiko kafetegi bat, eta beti juten naiz horrea, eta hasten izi idazten, eta askotan gauza asko pasatzeizkian, eta ezin dutenen gestionatu, eta bale, idatzeko dut, eta gero irakurri, eta bale, ez nago gaizki, edo gaizki nago. Eta orduan hasi nintzen idazten, eta hortikan ateran nituen estrofak. Eta 2 minututan idatzen nuen abesti bat, eta zen, ze pasa. Eta orduan lagun bati esan nion, biltzen dela musikan tabla, doinuarekin dudak nitu, lagunduko zian, eta hola sortu dut. Beste batzutan, adez motxila du numenan, bai eskatu zigutela pixkat. Nik abesti hori neukan idatzita igual 12 urte nituenetik. Eta abestu genion aitari, eta hor neukan, baina ez genuen inoiz landu eta santziguten abestu behar da hemen, eta ingo dezu, eta bale, eta orduan sartu genuen txistua, pixkat horrela, baina normalean nahi gabe. Eta aipatu duzu, grabatu egingo duzula. Bai,
Zuk zure kabuz edo estudio baten eta... Lagun batekin, erenegunekin ibiltzen den, bueno, Luken, dala txikitatik nire laguna, eta ikastolan ibiltzen ginen gure abestiak sortzen, eta hola, LH boste, zesenet. Bai. Eta berak baditu bera abesti propioak, Mr. Luken, da? Eta berarekin grabatuko dut, ereneguneko lokalean, zeateatzen dan. Eta gero ikusiko duzu zer egin berarekin. Bai, lehenengo ikusiko eta nola dagoen, eta dezenteatatzen bada, edo ikusten bat bale, atera diteke. Aterako dit. Baina, bueno, ez detatea nahi hola zerbait, sin más. Osa, uste tateatzen bat zerbait borobilagoa, landuagoa, eta zergati batekin, ez beste gabe ateratzen. Bale, entzun dut, esondo. Zer. Bai, ez jarraitu behar nuen galdetzen. Bai. Ez, aipatu dugu asko sormenaren kontua, etxetik ez, zuek zenbat landu duzuen, eta euki duzue aukera, norbaitek, amak kasu hontan ez, eskaini zizuelako aukera hori. Nola ikusten duzu eskoletan, aurrengan, sormen hori, akaso irikitzen ari da pixka bat, mugek jarraitzen dute, nola ikusten duzu hori pixkat? Nik nahiko gaizki. Bai. Ez dakite, orain igual urrutenago ikastoletatik, eta desberdina da, baina egia da ni, ezin nautela inguru batean oso normalizatua dagoena hori, baina pixka bat ateratzezea eta txokatzen duzu asko. Eta guk igual gehiago gure etxean, asko landu egulako, beste aldea, eta oso normalizatu egulako artistana, edo sormena, edo ezagit, pentsatzeko beste modu bat, eta orain pasatzait txokatzetela, baina pila bat, eta esatez igual, ze aitona monekin, ez nera inekoekin ere. Askotan, bueno, baina ikasiko dezu ez, edo bazpare euki behar zu, bale, hori oso ondo, baina beti adolakoak, eta sormenarekin eta batzun esate, baina nola? Ze arazoak, igual sortu behar dezula kartulina bat, urte betetze bateako, eta baina zakazu, zagit, nila 5.000 ideia tortzizkit, jarriko purpurina, jarriko argazki bat, gero zakize, eta jendea, eskin nik hau ezakit diten, nik beteko dut barrukoa, letran barrukoa, jo, eske hori da, ez da ez daukazula sormenik, da ez diozula eman zure buruari lantzeko aukerarik. Orduan horrein ikustet kriston bidea daula. Mira, nik uste nuen, ez, zuk aipatu duzuna ez, zerbait ikasiko duzu bazpare, uste nuen hori zela oso nire garaikoa egia esan, ez? Nizu baino zarragoa naiz, eta garai hartan nik bai onartzen du nik ere pentsatu izana, ez bada ikasketa batzuekin goitut, ez? Baina oraindik zuk aztiazea eta oraindik ere olakoak entzutea, eta inkluso esan duzu zure adinekoen artean, ez? Bai, eta askotan sentitzen dut justifikatu behar hori. Eta askotan esan behar dut, dantzaite, baina zeite ez zutani, baina nomina badaukat, dantzaz bizi naiz, egunero juten naiz nire lana, eta beti esan behar dut, mediku bat bere lanera juten moduan, juten da, 8 bueltatzen da, eta hilabete bukaran soldata duka, nik berdinete juten naiz, entrenatzen dut, edo futbolaria bezala. Lehenengo mailako futbolariak, berdin, baina jendeak oaindikan ez du oso ulertzen. Always gonna be an uphill battle. Sometimes you're gonna have to lose. Ain't about how fast I get there. Ain't about what's waiting on the other side. It's fine. Zua ia esan, placer bada, elkarrizketa, ez denbora daramagu, eta ni bentsatu zo gustora nao. Eta bera ere igual DJ bezala ere torri daiteke, Hemen proposamenak egiten, orain gu Miley Cyrusen deklain bentzuten, hau bigarren kafean ez dakit noiz bait jarri dugun, beraz, eskerrik asko zua. Azken galderatxo bat ingo dizut, azkena izango dago jurik, zindarik. Aipatzen zenuen orain ez da, zuk kasu hontan, lanean dantzari bezala lan egiten duzu, nomina baduzu, baina ez dakit hori ere oso ohikoa den. Gaur egun Euskal Herrian ere aktore lanetik guztiz bizi den jende asko ere, datuak besterik ez daude, aizgen datuak, bai artisten munduan nolakoak direnez. Nola ikusten duzu zentzu hortan profesionalki, bai aktore edo bai dantzarien mundua? Super prekarioa da. Eta oso zaila da, egia da, nik beti esatetela sentitzen izela, kriston suertea daukatela, privilegiatu bat, eta ez dela ohikoena lortzea bi alderditan
ondo baino. Egia da boladak direla. Oso zaila da mantentzea hor eta lortzea nomina bat eta lortzea bizitzeko behar dezuna. Eta oso zaila oindikan. Oso aukera gutxi daude, dantzan nomina bat lortzeko hemen kukai bakarri dago, eta gero ja kanpora joan bartzera, eta baldintzak ere kanpoan ere ez dira onak, eta oso gorra da, orduan oindikan, ustet kulturaren mamerzailak eston bultzada eta laguntzak, eta dana, alderde guztietan antzerkia super prekarioa da, dana. Agurtu egin behar dugu sua. Bai, aipatu nahi nuen ez ze ondo hitz egiten duen, suak ez, eta noizbait momenturen baten esan du humiltasuna zuen pertsona bat, baina uste dut bera ere, ez, humiltasunaren eredua dela, lan asko egiten duen pertsona batena eta gauzak argi dituena, eta uste dut etxean ere hori jaso duzula, irabazi arte Donostian zinemaldian estreinatu zenean, uste dut amak esan zizula, alfombora gorria bai, baina hankak lurrean. Eta uste dut hori ere jaso duzula eta transmititzen duzula, eta zederra den, jendea eta argi gauzak esaten entzutea eta gainera puntu horretatik, beraz, eskerrik asko. Jo, ez zuei, esker. Ba, eskerrik asko sua enparantza luziza gurera etortzeagatik. Bigarren kafe bat hartuko dugu. Infusioa, ez? Infusioa, moiuri. Bai, bigarren kafe. Saio honek nola izena du, bigarren kafe. Ya está, vale. Korporatibak izategatik. Hemen berrandinari, brandina omendu behar dugu, ez? Arzoi. Bigarren kafe bat hartuko dugu suarekin, baina orain aurrera egin behar dugu, Mexiko irira bidaiatuko dugu, iganderako prestatu dutena ezagutzeko, ze korrika han ere ospatuko dute. Mexiko eraino. Watch her as she's lighting up the night. Nobody knows that she's a lonely girl, and it's a lonely world. But she gon' let it burn, baby, burn, baby. This girl is Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Ona aukera jalgia di euskaraz, laga erdara, bizigan horaz. Ez egin galde guzen bat lagunote, irekin asko izan gaitezke. Itxasoan, uratarea, euskara ere. Belona da, aleko ondartza, gerorantza. Guazen korrika, ona aukera jalgia di euskara. Bi urtez behin gertatzen da, baina magikoa da. Agian horregatik, bi urtez behin soilik gertatzen delako eta oso gogoz hartzen dugulako gertatzen den bakoitzen. Bai, abiatu da, 23. korrika, lasterketaren emozio, urduritasun eta txalo artean berezkoak baititu ekimen horrek emozio festa hauek. Pinu tapagoa, euskara da, geroa, bastar badi, karrikako jana, euskalduna. Benga, entzule aitortu. Zenbat aldiz, sartu zara dagoeneko, korrikaren streamingan ikusteko, zeinari den korrika, gaueko 11:00 edo ordu txikietan, goizeko 4:00. Abiatu da bai korrika eta aurkezpen ofizial guztien arabera, 11 egunetan 2007 kilometro egingo ditu, 205 herri eta hiri zeharkatuz. Baina badakizu ezer, naiz eta prentsabar guztietan hori esan duten, gezur hutsa da. Jalgia di euskaraz, laga gerdera, bizigan horaz. Eskuz esku eta azkar pausoa, egin dezagun,
bide osoa aizez doa. 205 herri, baizera. Atzo aritu ginen ba, Berlinekoekin hizketan han ere ospatuko dutela. Aipatu genuen, duela egun batzuk, agian 2 asteia da Parisen ere egin zutela, Bruselako irudiak ere iritsi zaizkigu, beraz AEK gezurtero hutsak zarete 205 hiri, gezurra da. Korrikak gure mugak gainditzen dituelako, eta Euskal Herritik kanpo ere ospatzen delako, Euskararen aldeko festa izugarri hau. Noraino iristen den? Ba, pentsa, Mexikoraino. Baina nola iristen den jakiteko, Inigo Bilbao Sagastiberri gonbidatu dugu gurera eta berak kontatuko digu zer dagoen antolatuta herrialde horretan. Korrikarantzat. Inigo Bilbao Sagastiberri, egunon? Egunon bai, zuenean arratsaldeo, baina gurean egunon. Zer modu zaude? Ondo sabarko. Ja, urdurik igandekoarekin, azken orduko prestaketekin da, eta baina ondo. Bale, beraz, han ere gertatzen da. Urduritasuna ez da hemengo gauza bakarrik. Ez. A ber, egia da, korrika desberdin hartzen dugula Euskal Herrian jaio eta hazi ginenok, eta bertoko Euskal Etxeko betiko bazkideak, diasporakoak. Karo, guretzat korrika badauka emozio puntu hori, batzuk esan duzuna, lehen 2 urtetik behin egiten da, hauteskundeak 4 urtetik behin egiten dira eta ez dira magikoak, baina korrika bai bada magikoa, eta bueno, gainera nire kasuan baditu bere beste konotazio batzuk, hainbat korrikatan furgonetan ibilian naizelako lanean, ez da, bueno, korrika gauza berezia da, eta gurean ere bai, Mexikon ere bai. Aitortu duzu, furgonetan ibili zinela, guk hitz egin genuen Mexikoko korrikaren inguruan, baina galdera zehatzagoekin hasi baino lehen kontatu behar diguzu. Nola bizirauten du pertsona batek korrikako furgonetan? Bueno, ni prentsa bulegoan nendoan, beraz, etzan, badira batzuk genetan, ez dakit 24 ordu egiten dituzten, baina 12 ordu, bai, 12 orduko txandak egiten zituzten, da benetan horiena, bai, izan miresteko, eta gainera, haiei tokatzen zitzaien, pankarta atzeratzen zanean, aurreratzen zanean, mugitzen zanean, furgonetatik jetxi, korrika badakizunez, ez da inoiz gelditzen. Geldituk barik gauzak antolatu, gauzak txukundu, hiri handietan, hor desastrea bihurtzen denean, hori dana atondu eta jendearen, jende horrek bazaukan meritua gu, genukan 8 ordukoa, arratsaldean idatzi, bidaldiz, nik eginerako egiten dituen kronikak, eta bueno, orduan ja lasaitasun hartzen gendun, batzutan gau bakarra egite gendun, nola gau pasa, apur bat ere giro hori ikusteko, eta benetan oso polita da, gaueko korrikak, nik oso grabatuta dauzkat herriberan egiten zirenak, ez? Goizeko 4etan, goizeko 3etan, 3-4 lagun korrika eta etengabe, eta benetan hor konpromisoa hor ikusten da, ez dakit Donostian baino gehiago, ez? Ze polita. Donostikoak ere merezi du eta balio du, baina esan nahi du, goizeko 3etan herriberan korrika egiteak hori bai adierazten du euskaltzaletasuna eta gauza gehiago, ez? Aipatu dugu munduko txoko askotan antolatzen dela korrika, aipatu beharra dugu baita ere albiste delako Madrilen korrika egiteko baimena ukatu dietela. Eta tristea da gero ikustea, Mexiko hirian ez, hainbat eta hainbat kilometrotara ospatuko dela, eta Madrilen gertuago, kilometroz behintzat, inspirituz agian gertuago Mexiko, baino kilometroz gertuago Madril eta han ezin dela. Horrek ere zerbait esaten du, ez da, Julen? Bai, bueno, esan dago dena, esateko eranzteko gutxi dagoela. Nik Inigo hori galdera bat egin nahi diot. Guk badakigu eta guk ezagutu dugu eta ikusten dugu Inigo hemen, zuk aipatzen duzun korrika zoro hori, ez da? Goizaldeko 4etan, Nafarroako herriberako herri batetik besterako distantzia gainera, esate baterako Gipuzkoaren daudena baino asko handiagoak dira, eta hantxe 3-4 edo 2 edo 1 edo 7 ez dakizen bat izaten diren, baina hori guk ezagutu dugu, Inigo ikusi dugu badakigu zer den, hori Mexikon kontatzen duzuenean hemen 10 egunez gelditzen ez den horrelako festa edo ekintza bat egiten dela zer esaten dizuete? Ez dute ondo ulertzen, benetan korrika ulertzeko bizi egin behar, esate dizute bai, 2000 kilometroz, lotzen dute kirolarekin, lotzen dute batzutan, desberdina da, euskal jatorria duen mexikar bat denean, eta horren esplikatzen diozu hizkuntzaren eta lotzen du, eta badaki
hor badagoela arazo bat, badagoela borroka bat euskara berpizteko eta euskararen erabilpena sustatzeko, edo mexikarrak batzutan, bueno, bezuna txino, osea, ez dute askorik ulertzen zergatik zoro horiek egiten dituzten zorotasun horiek, ez? Baina, xehetasun bat, lehen aipatu duzu baimenarena, guk egia esan baimenik ez dugu eskatzen. Zeren, administrazioa oso burokrazia oso astuna da. Baina, egia da, lehenago, arazoak izateken, arazoak ez, korrika abiatu aurretik polizia etortzen zitzaigula, baten batek gure sareetan albistea ikusi eta enbajadatik ditzen zuelako, guk hor geundela eta hori. Ez zan arazorik izaten, normalean izena hartu eta esan zer egingo genuen esplikatu eta problemarik gabe, korrika guztiak egin dire, arazorik gabe, baina egia da, baten bate bialtzen zitula poliziak galdetzera zertan ari ginen. Espero dugu aurtengoa ere arazorik gabe igarotzea, ze martxoaren 17an, igandean, egitarau potolo antolatu duzu, ez da? Ordu batetan korrika, 3etan herri bazkaria, eta 5etan bazkaloste musikatua. Hortxe iganderako plana, ez da? Bai, aipatu, Mexikon 2 euskara talde daude, bata UNAMen da beste euskaletxean. Orduan, UNAMekoek gaur egingo dute korrika, gaur arratsaldean zuen gauerdiare egingo dute, eta gero batuko dira igandean gure beste korrikara. Osea, da korrika bakarra, baina 2 lasterketakin. Orduan, bai, igandekoa oso plan polita da. Gainera, normalan, etortzen da euskaletxeko jende bat, batez ere familia umeekin, eta gero, Euskal Herritik lanera edo ikastera etorritako hainbat gazte, ez? Hori dira normalean, korrikaren parte hartzailerik sutsuenak. Eta guk hori bai egiten ditugu 30-40 metroko kilometroak. Bueno. Gustatzen zait, Ideia hona da. Eta korrika baino gaur justo emakumeek bazkaria daukate eta guztiak dira oso adinekoak, 80 urtetik gorakoak batzuk, eta animatzeko mezua bidali diet, esan ezaizu, parte hartu ezazue, korrika deitzen da, baina benetan paseo bada, zuen ritmora joateko asmoz eta gogoz gaude, eta hori ez, jende hori gurekin nahi ditugulako lasterketan. Noski baietz, korrika denontza delako txiki-txikienetatik hasi eta helduen entzat ere. Bazkaloste musikatu aipatu dut nik, jakineko nukeena dan, ea ze musika estilo entzungo den bazkaloste musikal horretan, ea erromeria moduko bat hemen trikarinari eta fandangoarekin, edo korrido mexikanoak eta... Beira, pentsatu gendun mariatxiena, baina irutiz egun etzala, beste kasu batzutan, beste San Ferminetako edo beste ekitaldi batzutako, mariatxiak etorri izan dira, orain dela gutxi ere, Nafarroako pelotariak izan ziren emanaldi, erakustaldi bat egiten Euskaletxean, gero afari egintzen Mexikon, igual mariatxeak ez dauka horrebesteko filinik, baina, egia esan erromeria izango da, egan atope sartuko dugu, eta, garai bateko errimin pixka bat ere sartuko zaigu, seguro. Inigo, Berlingo Euskaletxeko Ainuarekin aipatzen genuen atzo, nolabait, beraientzat badela, korrika egiten duten ekintza hori, Euskaletxearen inguruan eta estabilen jendearengan kalean harridura sortzen duen zerbait, ez? Beraiek esaten ziguten, baliatzen dutela, korrikaren ekintza berezi horian zoikoa den hori, esku horri edo flyer moduko batzuk banatzen dituztela, jendea jakin dezan zertan ari diren, eta norbaitek interes izango alu, Euskaletxe aldera eta hurbiltzeko. Zuek ere, horrelako ekintzak, norbait ere zoikoak diren horiek baliatzen dituzue, zuek egiten duzuenaren berri akaso beste modu batera iritsiko ditzeoken jendearengan iristeko? Baina, aitortuko dizut urte batean, Xochimilkoko hori ubideetan egin genuen korrika, eta hor bai esku horri bat atera genuen jendeari banatzeko. Baina egia esan, ez zaukan olako, oi hartzun oso txikia izan zuen, da ez dugu berriro errepikatu. Gero, Mexiko hirian egia esan, gureak ez dauka, jendeak ikusten dut, beste bizorro, Mexiko hirian denetarik ikus daiteke, edozein momentutan, baina gauzarik bitxiena, baita manga moduan jantzitako gazteak korrika bat egiten, manga japoniarraz, jantzitako gazteak korrika egiten. Hori ere ikus daiteke edozein momentutan. Orduan, gureak, jende batek ikual ikurrinekin eta galdetuko duz nongoa garen,
Baina ez da harrituko, ez? Mexiko hirian egiten dira egunero hainbat manifestazio eta hainbat horrelako agerraldi. Orduan, ja jendeak ohikotzat hartzen ditu. Eta gainerak hauteskunde kanpainan gaudenez, oraindik okerragoz. Ja alderdiak eta hasi dira kanpaina egiten da edozein txokotan aurkitu dezakezu gauza xelebreren bat, boto eske. Tanekaren bizikletan, mundua doa korrika, hizkuntzaren bideetan, mundua doa korrika. Herrimina aipatu du Inigok eta tira gure entzuleren bat Mexikon balin badabil eta oraindik ez balin bada enteratu, igandean plan hau dakala, jakin dezala, korrika abiatuko dela Gernikako aritzaren kimutik. Hori baino euskaldunagorik. Bueno, egia esan, igual da azkeneko urtea hori egiten duguna, sekimua hiltzen dago. Osea, sentitzen dut esatea, bai, ez du urteak dara matza, baina claro, landatu zuten arbolezin betetako ingurune baten, osea, rotunda bada, baina arbolez beteta dago, eta justo eguzkiak ez dio askorik ematen, eta aurrekoan delegatuak, Euskadiko delegazioko delegatuak esaten du badira. Eske, saiatzen gara, ordaintzen dugu, lore zaina hor dago, etengabe zaintzen, baina litekeena da. Baina, bueno, bai, hor dago, kimua hor dago, hortik abiatzen gara, eta egia esan paseoa oso polita da, Polanco oso zonalde arbolatua da, polita da, eta ibilbidea ere oso lasaia da eta oso polita da Euskal Etxeraino. Eta gero ja Euskal Etxean frontoia dago, Euskal Etxea handia da, benetan gurea bada Euskal Etxe bat, eta bueno, hor disfrutatzeko eta ondo pasatzeko aukera izango dute. Gainera, aipatu nahi dut, Euskal Etxeko bazkide batzuk, Mikel Torena familiakoak daukate oilasko erreak saltzen dituzte, eta beraiek eskaintzen du urtero, bi urtero, jartzen dituzte oilaskoak, Euskal Etxea jartzen du letxu bat hori, eta ordan bazkaria doakoa da, musutruk eskaintzen dugu etorriko diren guztiei, haien aportazioarekin, ez? Orduan, gu petoak egiten ditugu, petoak imprimatzen ditugu, Euskal Herriko publizitate guztiak entzen dugu ez daukalako zentzurik Euskal Telemen publizitatzea, eta bai jartzen dugu pollos mila, azken finean, haiei esker, nik uste dut eskertzekoa da, eta eskerrotik izatea gauza ona dela, ez? Eta beraiek alegin hori egiten dute urtero oilaskoa eta patata frikituak oparitzeko, eta guk ere eskertu behar diegu hori eta petoan jartzen dugu beraien ikurra. Haure bada, ez lehen aipatzen genuen ze ilusia egiten duen elurtuta dagoenean Arabako ze zonalde eta ikusten dugunean jendea furgonetari bultzaka dabilela goizeko 3etan eta unkitu egiten gaitu horrelako ekintza epiko batek, baina epikotasuna ere hor dago, ez? Norbaitek esaten duela korrika antolatuko dugu eta janaria gure esku. Janaria garrantzitsua da eta janaria gu jarriko dugu. Hori ere bada korrikaren epika. Bai. Bai, eta eskertzekoa da. Eta horretik aipatu nahi nuen, igual, ez da beste mundukoa, baina bai da guretzako importantea da, eta guretzako esker honekoak izatea importantea da. Hemen Goiuri errepikatzen den pauta bat, Euskal Herritik kanpo egiten diren korrika hauetan, eta zer esanik ez Euskal Herrikoetan, batez ere asteburu aldean edo pasatzen baldin badira, da korrika pasatzen dalako ordutan, eta horren arabera ondoren bazkaria da horretik afari egingo du. Hori leku guztietan errepikatzen. Bai, eta ala behar du gainera, ez? Guk aukera daukagu aukeratzeko, zein egunetan egin da, zein ordutan egin da, askoz ere erresago izaten da guretzat, zuentzat baino, ez? Zuentzat goizeko 3etan bada, 3etan da, eta afaria 11etan bada, afalostean justo tripa betearekin korrika egitea ez da gozarik txukunena, baina, bueno. Ez, baina horrela oso ondo saldu duzu Mexikoko korrika, beraz, agian 2 urte barru ara joan barko dugu, Julen? Bueno, joan behar bada, joango gara, gustora asko, Gustora asko, eta handik egingo dugu, streaminga zuzenean, eta entzulei kontatuko diegu, eta izu, naizi salduko diogu ideia hau. Oila asko errare jango dugu? Noski? Joan ezkero? Inigo, pasain astearekin gendun Euskal Etxea jotzen, zuek ere, ateak irekita dozkazue, eta nahi zuenean, bakizun ongo den. Inigok ez gaitu gonbidatzen, Inigok esaten dugu. Ni banoa, eta gu konturatzerako atetik atera da, eta hegazkin baten montatzen ari da. Hori merko du, gure bagoaz esan, eta bera geratu da dila, horrengo batean hemen. Hori merko dugu. Bueno, Inigo Bilbao Sagastiberri, eskerrik asko gurean egoteagatik, kontatuz zer den antolatu duzuena, eta animo asko, eta oso ondo pasa igandean. Eskerrik asko zuei arretagatik, eta bai, saiatuko gara, eta pasatuko dugu informazio Euskal Herrira, jakin dezazuen zer egin dugun hemen Mexikon.
besarkada bat zuretzat, eta besarkada are estuagoa txakurrentzat, hemendik. Eskerrik asko. Agur! Agur. Pauso, gelditu barik, pauso, maitatu ari, pauso, But don't be unkind. It don't mean I'm blind. Perhaps there's a thing or two I think of lying in bed. Gramofonoa. Estitzu Pinatxorekin. But there it is. Keith Emerson ekarri nahi izan dugu gaur gramofonora. 1954ko azaroaren 2an jaio zen Erresuma Batuan eta Emerson Lake and Palmer taldeko teklatu eta abeslari gisa egindako lanagatik da ezaguna. 77an egintzun debuta The Nice taldearekin eta 70an Emerson Lake and Palmer supertaldea sortu zuen. Rock sinfonikoaren erakusle nagusiak izan zirenak. Taldea 78an banandu zen, 82an bueltatu, azkenik 88an berriro ere desegiteko. Mino joan etorriak gora bera Emersonek taldearekin ondare musikal ikaragarria utzizun. Tragikoki, bere eskuko nerbio bateko gaitz baten ondorioz depresio sakonean sartu zen, bibeatz ezin mugitzea eragintziona, eta nonbait ezin izan zion egoerari aurre egin, eta bere buruaz bertze egintzun 2016ko martxoaren 10ean buruan tiro bat emanda Keith Emersonek. From the beginning. Jada entzun gai duzue gramofonoaren azken saioa. Gure webgunean eta podcast plataformetan. Oiana, zer iruditzen zaizu joaten balin bagara Quebecera? Primeran, nik aitotu behar dizut, egon naizela, baina berriz ere oso gustora joango nintzateke. Orduan badakizu oso urruti dagoela. Bueno, pixkatxo bat, bai. Orduan badakizu erosagoa dela Quebec gurera etortzen balin bada. Bai, begira, hori, bai, ondo iruditzen zaitu. Bale, bigarren kafean magia egingo dugu, eta Quebec ekarriko dugu gurera. Gukea, eske nolakoa gehan, Lotxagabe utxak. Bigarren kafean boteria, izugarria. Je suis née sous des ailes fragiles, dans un nid trop petit pour me garder du froid. Moi, la terre était lourde et tranquille, et des bras n'attendaient que moi. La vie m'a soufflé dans les voiles, si vite, si fort, et si loin. Txikitan, ohean, amonak ipuinak irakurtzen zizkigunean, bideiatu egiten genuen pijama kendu gabe. Pixkanaka azten joan ginen, eta ipuinak ahazten joan ginen, baina berreskuratzen ari gara, ipuinak entzuteko eta kontatzeko itura hori bigarren kafean dakizuen bezala astero, ze konfesatu genuen aspaldi, gu ipuinen oso zaleak garela. Beraz, gaurkoan ere gaiari helduko diogu, izan ere oso eskertuta gaude, ipuinei esker eta kontalaritzari esker, azken hilabeteetan egon garelako Kuban, egon garelako Kolonbian, eta orain bidaiatuko dugulako Quebeceraino. Une langue et des voix chaudes comme du pain. Hango lurralde urrutietara bai, duela mende batzuk euskal arrantzaleak joaten ziren bezala, baina gu asko zobeto oinak busti gabe eta bero etxeko goxotasunean. Voici nos vies sont dans nos voix. Écoute les couleurs qu'elles te disent. Voici nos vies sont dans nos voix. Ta terre et ma terre dans nos valises. Voici nos vies sont dans nos voix. Eta esango duzue, Quebecera zergatik? Bai,
gure gonbidatua handik datorrelako. Baina ondo inguratuta etorri da, beti bezala, gure nazioarteko gonbidatua, Mai Gorostiagarekin. Egunon, Mai? Egunon bai. Zer modu zaude? Oso ondo, fisikoki pixkan nekatuta. A ber, jazta. Bete-beteta, baina barrutik bete-beteta. Astero zure erantzunak ezin du ondo izan, ze hainbeste lan eta gero, ez zaizu aurpegian nabaritzen, baina nik uste dut barrutik, edo ez dakit nola egiten duzun, zure sekretua kontatu behar diguzu, ze aste asko dira nekatuta egon behar duzu. Behin aipatu nuen, nire sekretua sanismo daukadala. Ni sanista kronikoa naizela, jaiotzez, eta sanismo oso kutsakorra da, Zer da sanismoa? Sanismoa, bizirusak dituzu barrutik. Nire kasua da, eredentzia, nire gurasoak sanista ziren, eta ni sanismoa jaiotzez dauzkat, baina oso kutsakorra da, eta kronikoa. Zuen estudioan astean behin nirekin, nik esango nukela ja bai sanismoa kronikoa daukazuela. Eta Marta Sáenz de la Calzada, egunon. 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 Bonjour. Bonjour. Ça va? Ça va très bien, merci beaucoup. Mai, gure gonbidatuari galderak egin aurretik, zuri ere egin behar dizugu, asterokoa, zer moduz doa osago jaialdia, zer moduz azkeneko emanaldiak, zenbat geratzen zaio osago jaialdiari, egunen batean bukatu beharko da, Mai? Bestela, nik uste dut, zera egingo zaizula, urte bateko jaialdia urrengo urtekoarekin kateatu eta solapatu egingo dira. Bi aste falta dira, egia esan bi aste potentenak, edo azken txampau, ja, aipatu duzu ez, gure txalupak kebekera eta azken txampa honetan hasiko gara, potenteena edo ikusgarriena. Azken astea super ondo ere, utzi genuen usteuiak Kolombiatik Nelson Calderón juntzan, egon zan gurekin pasaden astean, eta hortik aurrera, Bera Makusevich letoniarra, egon dira bai gurekin, Marta eta Iñaki, hainbeste ekitaldi dituzte, bai umentzako, bai helduentzako, eta kimika oso polita sortu da berriro ere Euskal Herria eta Quebecen, antzekotasuna, diferentzia, baino emanaldi berdinen ikusi dezakegu estilo ezberdin horiek eta mitoak nola berdinak direla askotan. Eta oso polita, galak ebai, emakumekin lotutako galak, emakumek oholtzan, martxoak 8 eta 9 Iruñan eta Lizartzan izan genuen, horrelako izugarrizko galak, ze gozada zenbat ikasten da zuekin. Eskerrik asko horregoteagatik. Eta guain falta zaiguna hori, Carolina Rueda, hemen daukagoia, kolombiarra, eta Laister, Quebeketik ebai, etorriko dira Berzer Ditems kompainia, eta hori gehi gure euskaldun artistegi, jaztakia pastelaren ginda ikusten da, tunelaren bukaeran. Ezberdinak aztertu idea berri Nelson Hortzadar batekin hartu zenuen, iritsi zenean, eta Martari zeharrera egin diozu? Etorri zenean lehenengo gauza intzula zan Andragora, emakumen etxea ikustea jontzan, Andragora, eta ziztu zian sagordetegi batera ere. Asturiaseko txikitan eta nola Leonen jaio zela, zeukan horrelako oroimenak, eta ez duzu zinestiko, baino txikitan Euskal Abestia kantatzen zituen, Goizeko Izarra, edo Maite Maitia, eta batzuk gogoratzen ditula. Eta bi bisitatxo hori egin genuen, bat Andragoran, harrera ezin hobea, etxen bezala sentitu zela santzun, eta sagardoteri batera ere. Horrela izuk claro, gero galdetzen dugu, nola etortzen dira nazioartetik hainbeste gonbidatu jaialdi ontara, horrela zainduta, ez? Normal. Gustatu zitzaio, no? Ez da sagardotegia. Nik uste guai, ez? Probatu zuen, niru aldi, txuotx. Hemen daukagula aprobetxatuz, nik lehenengo galdera egin nahi diot, Martari, lehenengo galdera, ez dakitik galdera den, edo bitxikeria nik entzun dudalako, Marta, zure abizenak euskaldunak ere badirela, badauzkazula abizen euskaldunak. Mon nom c'est Marta. Nere izena da, Marta Sáenz de la Calzada, Zuloaga Gorostiza, Torre Santa Eulaia, García, Irigoyen, Martí Corena, Garin de Altea. Je suis basque, en fait. Euskalduna naiz? Hementxe deskurritu dut euskalduna naizela. 8 apellidos vascos, je pense que j'en ai même plus.
Alors, je suis ravie d'être ici. Et je Oso pozik nago, remercie hemen le egoteagatik. festival à Osao, Hemen Aozago et puis jaialdian. les Berceurs du Temps, et le gouvernement du Québec, et puis les Pays Basques qui m'ont permis de venir à ce festival magnifique. Eta Quebeceko herrialdeak utzi didalako ona etortzen jaialdiaz gozatzera. Tira, Marta aipatu dugu, Aozago jaialdiko gonbidatua dela, baina hemen historiotxo bat badago, ze bera, esan dugu ez, kontalaria, aktorea ere bada, baina hemen galdetu behar diogu bere historia zein den, ze bere aita Luis Sáez de la Calzada, La Barrakako kidea izan zen, La Barraka ezagutuko duzuen oski, Federico García Lorcarekin egindako konpainia hori, eta bere aita bertan egon zen Federicorekin, beraz, historia bizia hementxe daukaguna, baina Martak, ies egin zuen, 79an okerrez balin banago, frankismo garaian alde egin zen, eta Quebecera joan zen. Marta, nolako izan zen historia hori joatea Kanadara, eta... En fait, c'est vrai que c'est mon père qui m'a donné le goût du théâtre. Nere aitarengatik jaso nuela antzerkiarekiko zaletasuna. Bera La Barrakan aritu zen Federico García Lorcarekin. Mais il était aussi parmi ceux qui ont perdu la guerre. Et il vivait avec beaucoup de peine et de tristesse, un exil intérieur, comme on dit. Gerra iritsi zenean pena eta tristura handiekin bizi zen, aurretiko exilioa deritzona berak horrela deitzen zion. Ni Madrilen bizi nintzen, baina ikusi genuen Frankorekin ezin nuela hemen bizi eta alde egin nuen. Et donc en 69 on est arrivé à Montréal et de Montréal 79an Montrealera iritsi nintzen. C'est un peu comme la Sibérie russe. Pixka bat Errusiako Siberia bezalakoa da. Personne ne voulait y aller, c'était vraiment drôle. Les gens ez du inorkan bizi nahi. Mais n'y allez pas. Mais on est allé, puis faut croire que c'était pas si pire ou pas si mal. Ça fait depuis 69, donc 53 ans que je demeure là-bas. Baina da uste dut 53 urte direla. Après avoir enseigné les mathématiques au pré-universitaire et essayé de faire du théâtre, c'était compliqué parce qu'il y avait l'accent québécois et c'était tout. Mais j'ai découvert les contes. Et les contes, c'est merveilleux parce que ça un monde de possibilités. Kontalaritzak aukera mordoa ematen dizkizu eta maitemendu egin nintzen. Ze historia derra, maitasunaren gatik zenbat gauza egiten diren leku batetik bestera joan, eta, horrelako erokeriak. Zer den emaztetasuna, ez da merkeles biontze. Baina, Marta, kontatu Euskal Herriarekin harremana badagoela, Quebec eta Euskal Herriaren artean harremana, nik entzun dizut zerbait, hitz batzuk badaudela euskaratik hartutakoak, hori kontatza gustatuko litzaidake? Moi, je suis ravie d'être ici. Je trouve que c'est un festival extraordinaire. Esan bezala asko pozan naiz, eman egotatik. Iruditzen zait, bizitasun handia duen jaialdi bat dela, oso. Et puis le fait que ça soit dans des villages différents et des publics différents. En tout cas, moi, oso izugarria iruditzen zait nola ospatzen den herri desberdinetan, publiko desberdinerekin. Et c'était dans des... pour un public infantil de 5-6 ans. Iñaki Karreter ikusten aritu naiz, umeentzako ikuskizun batean, eta zoragarri iruditu zait. On sentait qu'ils ont comme les contes, c'est pas la première fois, et c'est formidable parce que ça crée quand même une culture du conte et de l'histoire. Hemen badago sortzen da kultura bat kontalaritzaren inguruan. Au Québec, où quand il n'y avait pas la télévision, on se réunissait dans les cuisines. Hemen Euskal Herriaren historian Quebecen bezala lehen gertatzen zela etzegoela telebistarik eta elkartzen zirela umeak eta ez hain umeak kontalaritzaren inguruan, ipuin kontalari bat entzuteko. Des expériences aussi extraordinaires avec ce festival. Mais je trouve qu'il y a beaucoup de vitalité puis oso osasuntsu dago jaialdi hau. Dans les Pays Basques. Eta kontalaritza bera ere hemen Euskal Herrian.
Amotxandiaren gezurra mingainaren puntan denbora joan zaigu iraganaren Tari garamen, historia, lurraldeak, eta horretaz hitz egiten, baina, bueno, Martaren lanaz ere hitz egin beharko dugu, eta hemen badago lan bat, Abitibite Mizkamin izenekoa, ez dakit ondo esan dudan, baina, bueno, horri buruz hitz egita gustatuko litzaidake. C'est ça, c'est ma région, Abitibi-Témiscamingue. Nere lurraldea da, Abitibi-Témiscamingue. Comme je dis, c'est très au nord, et c'est là, oso iparraldean dagoena. Anishinaabe, qui veut dire là où les eaux se séparent. Alors, il y a des rivières qui vont vers le nord, des rivières qui vont vers le sud. Badago, herribera iparraldean, eta herribera hegoaldean, eta guantxe erdian daude. Des épinettes et tout. Et quand les colons arrivaient en 1914, ils crevaient de faim, ils crevaient de tristesse, et les Anishinaabe les aidaient. Et j'ai essayé de créer des légendes qui se passent là-bas, où il y a le bois, où il y a les êtres mythiques. Kolon iritsi zanean, ni ikusi zuten, bueno, leku bat bazegoela, baso eta zuhaitz asko zituena. Ma culture du pays d'adoption, donc l'Abitibi, dans d'autres pays, alors que j'ai aussi des histoires d'immigration, eta moi-même une immigrante, je me bueno, jendea bizitzen hasi zen, eta han hemen bezalaxe badaude historia asko, migranteen historia asko. Parce que je pense que le conte, ce qu'il fait, c'est bâtir des ponts entre des cultures différentes. Eta iruditzen zait hori garrantzitsua dela, kontalaritzari esker, ipuinei esker sortzen delako, elkartzen direlako kulturak, elkartzen direlako herriak, eta elkartzen direlako pertsonak. Eta hori oso garrantzitsua da, gu gizakiok azken finean berdina gara. Marta, eskerrik asko, merci. Eskerrik asko. Hone etortzagatik, gurekin bigarren kafe bat hartzagatik, eta eskerrik asko mai zuri ere, beste behin hemen horrelako oparitxoak egiteatik, oparitxoak dira, Mila esker zue, ulertzen duzu zergatik eneriz nekatzen, ez? Egia da, jendearekin inguruan. Entxufatuta zaude, bateria da, bai. Eskerrik asko mai, joan da ditzezela ondo, falta diren egunak, ez ezazula indarra galdu, ez ezazula ilusioa galdu. Inoiz. Eta berreskuratu nahi zaitugu, hemen bigarren kafean faltan botatzen zaitugu, badakigu oso... Historioz beteta torriko naiz. Bai, kontatuko izkiguzu 1000 gauza. Seguro. Esan bezala eskerrik asko, egongo gara, elkarrekin Leister, eta eskerrik asko Marta Sáenz de la Calzada, oparitxo hau egiteagatik. Merci beaucoup de me recevoir. Agur. Agur. Bainetan txiste txarrenek erantzun dituzten aurpegietan serioenetan erantzukizuna ere diren erantzunetan Angela Davidsen hitzetan Maialen Lujan Bioren azken puntuetan Maurizia zenaren irrintzietan Ahots korden kontzientzietan Berriz ezan ez dezaten Ez dagoela denon eskuetan Gizartearen arazoa den ardura komun den honetan Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. I could be a doctor and I could be a nurse. I think I see the problem, it's only gonna get worse. I need night medication, just show me where it hurts. I need to rock you, baby, before your body...
Lehen oianak esan du, ni Euskal Beyoncé naizela, gero Indiok errek esan du, hainbeste arropa aldaketarekin Madonna naizela, nik neure buruari Barbie lehendakari izena jarri diot, eta Miley Cyrus entzuten ari gara. Ni gaur guztiz diba sentitzen naiz. Show you sympathy. Take your sugar and pour it into me. Eta noski, beste diba bat dut alboan. Esate nuen manik. Baina Oiana, zer? Bala iztero gordeko amabiak izango direla. Bueno, baina guk diba izaten jarraituko dugu egun osoan noski, zehar, noski egun baiet. osoan zehar eta hurrengo egunetan ere bai. Noski baiet, korrika egiten dugunean ere bai. Hoixe. Baby, if you want me to, I could be a doctor and I could be a nurse. I think I see the problem. It's only gonna get worse. A midnight medication. Just show me where it hurts. I need to rock. Baina esan bezala, gerturatzen ari dira eguerdiko amabiak eta guk agur esaten hasi behar dugu. Baina agur esan aurretik, korrikarekin konexio txikiei egingo dugu, ze korrika irule egin dago. Irule egin dago dagoeneko? Irule egin dago. Ole! Eta hortxe ari dira, Irulegiko herriko etxeko ordezkari batzuk okerez banago, lekukoa eramaten 212 kilometroa du dagoeneko korrikak. Atzo hasi zen, 212 kilometroa dagoeneko. Asko dirudi, baina 2000 izango dira guztira, beraz, hasi berria da korrika. Baina ze ondo. Gainera eguzkitan ari dira, korrika hemen, pertsona batzuk ikusten ditugu, errepidean, autoak nahiko azkar doaz, hemendik esan behar diogu autoei korrika ikusten badute eta korrikalariak ikusten badituzte, mesedez, abiadura moteldu eta kontuz ibili ez dugula istripurik nahi baino. Eta oinezkoren bati ere esan barko diogu, korrika pasarte agian ez pasatzeko beste aldera. Hori ere bai, atzo ikusi genuen, 2. kilometroan edo 3. kilometroan okerezanago, aiton bat hasi zela bere errepidea gurutzatzen eta lekuko gainetik pasa zirela, eta bueno, erorikoren bat ere ikusi dugu, momentu zondo doa, korrika, esan bezala eguzkitan, hortxe doaz, dozena bat pertsona, Irulegin jota fuego korrika, beraz gure animo guztiak beraientzat. Asteburuan zerreren naiz irratian jarraipena egingo diogu korrikari, beraz, ez galdu, ze gauza asko egongo dira kontatzeko. Baina guk atxeden hartu behar dugu. Eta asteburuan ez dugu 2. kaferik hartuko. Ez, astelenan arte itxarongo dugu, ezta? Bai, baina astelenean itzuliko gara. Bueno, nola. Indar berrituta. Hombre. Deskantxatuta. Gogotxu, grifartxu. Zoragarri. Dena, sinonimoak galdu egin ditut. Horixe entzule, hementxe izango garela astelenean, zuekin 2. kafea hartzeko prest, 10 eta 5 eta 5 12 etorri gurekin 2. kafea hartzera, naiz irratira. Dona Peian ez nieto etorriko da, gure terapeuta emozionala eta gauza asko kontatuko dizkigu. Harri horri arkatz erakusketa zere arituko gara, hemen mendizaletasuna sustatuz eta gauzatxo gehiago kontatu behar ditugu, beraz, ez galdu astelenean kontatuko ditugunak, baina bitartean, asteburuan deskantxatu, korrika pixka bat egin, eta ospatu. You tell me time has not changed me. That's fine, I've had a good run. I know I used to be crazy. Miley Cyrusen I used to be young abestiarekin esango diogu agur saioari eta asteari. Agur entzule, eskerrik asko beste behin, hemen egotagatik. Like tattoos and regrets, words I never meant, and ones that got away. Left my living fast somewhere in the past and took another road. Turns out crowded rooms empty, I'd assume there's somewhere else to go. I know I used to be crazy, I know I used to be fun. You say I used to be wild. Keep calm and 2. kafea.